Bueno, hainbeste gauza iteitu, baina gaur egun, nik ikusi jat, barre librean, neharrak eta bi botatzen. Garri alde gaur prepauta hemen, zehoze, ez? Monologoa ondo preparau bida. Ez dute garri. Bai, barre librea izan da opari bat. Opari bat toko jatena bizitzan, batez baitzi eta Ioni eskerrak, eskaini euskuen Getariri eta Bixoi lantaldian parte hartzia, eta hasieran, bueno, errespetua hundixakin, ze nik sekula bakarrizketarik egin barikola publiko aurrian, edo, bueno, estilo hortako bakarrizketarik behintzat, eta egisa esan, hori opari edar bat izan da, eta oso ondo pasatzen gabitz, eta batez be, oso ondo funtzionatzen ari da, orduan oso gustora gaz. Ze momentu, hor ateatze izenien erdilan, da ia izenien danak iri behira, eta hor ostan, oso jarri berraiz pixka, no? Pixka txitxarek eta jarri berta eskik. Eta zen bat inditu dan, ja, bai, haingo nituen 10 bat, edo 8 bat, edo bakarrizketa, eta oraindik be, ostra. Bai, da sensazioa da bilutxik zaudela hor, ez dakizen baten aurrian. 6 pertsona platuan, eta gero bertan dauden kamerak eta hola, baina nahiko sensazio, bueno, da, hori. Ba, eta beti hau zai, aber irriparran zai, o jendiak zer hartzuna dakan. Hoi txarra da, joe. Bai, eta bueno, nik uste dut, irrifarra oso importantia da, baina, bueno, nik nire kasuan hau pertsona da, baina kontatzen danako badaukala garrantzia. Eta igual askotan, igual ez dau kriston parrak, baina izan deia, bintzat, interesgarrixea kontatzen dozuna, ez? Eta, baina, bueno, egia esan oso gustora, oso ondo pasatzen dugu, eta uste dut ikusten dela, gero programa amaieran jartzen dien toma faltsutan eta kriston parra botatzen ditugu. Ikustea, eta hori dana prestatzeko, bihar da denbora, ez da? Horietako monologo bat prestatu, dana ondo lotu, 5 minutu horre hon bakarrik hitzeiten. Bueno, egisa esan gero sartzen zara dinamika baten, urtetzen duen monologuak. Aldatuite ere, bai. Gioilariak eta aktore bezala. Guk idazten ditugu, monologuak geuriak guk geuk idazten ditugu. Bai, orduan, bueno, horrek emuten dago errestasun bat, baita zure hitzekin esateko esan gure dozun hori. Eta gero nik beti gidoilari talde bat beba dau, eta nik beti etorriko dan jendeari esaten diot, gidoia azkenean izatea erreferentzia bat, gero bakoitzak bere modura esateko, ze egia da, hor oso biluzik zaudela, eta azkenean alik eta gertuen egon da testua zugandik, hobeto, bestela nahikoa lan daukazu hor aurrian egotiakin. Eta hor basekiu, gaiak Mordoba zeudekera, 1000 gai zeudek bizitza hontan, baina hik dakak igual monologoa prestatzea, ase hona indiaten, 2., 3., 4., 10., eta esatek igual zertaz itzen. Olaxe gauzoin, bai. Egisa esan gero pentsatzen beti urtetzen da zerbait, baina, karo, eske, ja asko inditugu, eta gai asko jorratu die. Hombre, egisa da gaiak batzutan errepikatu aldiela, beste ikuspuntu bat emunezkero, errepikatu aldiezela, baina bai izaten da apur bat, ostras, oin zeri buruz berba ingo dugu. Aladek, nire bai hori zukaldian gertatzen, hasiren hasi nintzen nian da, inbertzuzu 40 programa, eta bale, ingo du 40 saio, venga, eta 40 errezeta teatzen dituzu, eta guain beste 40, da, Ja, oinze. Guain beso. Eta beto, eta aitak esatzen, hila saio nahi, ni 6.000 indizkio, Egisa, arrazoirik etxako falta arrazoirik. Kajuela, ama.